Egun ondan hori, eta eskerrik asko bertaratu zaren guztioi, gaur bereziki zinegotxa ikusten duda hemen, eta eskertzen jatzu ez, azken finean ekimen hau danon artean jarri genduen martxan, Amore eta Etxanoko udalbatza den ondorio sartutako erabaki bata, alderdi politiko guztiak ados egon ginen, eta oroimen historiko buruzko ikerketa martxan jartzea adostu gendu. Beraz, eskerrik asko bai momentu hartan hartutako erabakiaitik eta gaur hemen guekin egoteaitik. Gaur nigaz hemen, Javi Buzez dekogu, Arantzadi Zientzi Elkarteko kidea, eta berak emon gozkuz azalpen guztizek, ze fase dekoza, non gauzen, non dinua joango dan, eta nik berari emon gozatitza eta berak azalduko dugu. Javi, zure da itza. Egun guztiei, proiektu honen bitarten Zamorebi eta Etxanoko oroimen historikoa berreskuratu nahi dugu, ez? Hori da ideia nagusia, eta oroimen historikoaren berreskuratze honetan guretza garrantzitsuena da jakitea zein sufritu zuten errepresioa, izen abizenarekin. Batailetak eta hori, gutxi gora bera ja ezagutzen dugu, ez? Liburu asko daude, onak, eta lan asko egin zuen bere garaian. Orduan hain tokatzen zaiguna da jakitea bai Amorebi eta Etxano edo beste herritan ze gertatu zen zehazki eta zein sufritu zuten errepresio hori. Eta hori da helburua, ez? Eta helburu hau lortzeko, hurrengo hilabetetan ja hasi gea hainbat artxibo konsultatu behar ditugu, lokalak, probintzialak, baina baita ere militarrak, estatalak, eta orduan, gutxinaka ari gara begiatzen, guain egoera honekin, artxiboak bai pixka mantsoago doa, baina hori da gure lana, eta paraleloki herritarren testigantza jaso behar dugu. Zergatik, dana ez dagolako artxiboetan. Zuen oroimenak, zuen argazkiak, aita gurasoen dokumentazioa, hori jendea daka normalean bere etxean. Orduan dana ez dago, sentimendu hori, represio hori guztiak ez dago artxiboetan. Adibidez, emakumearen kontra represioa batez ere estigmatizazio sozial hori ez da agertzen paper baten. Ez dago registro militar baten sartuta gaizu, emakume hau eta hau ez. Normalean, kontsejo egerrak eta gauza horiek artxiboetan daude, baina represio mota batzuk zuen dakazute buruan, zuen familiarrak, eta hori oso importantea guretzako helburu hori lortzeko, ez? Izen abizenarekin jakitea zein ez sufritu zuten gerra eta lehenengo frankismoko garai hori. Honetarako oroimen bulego bat martxan jarriko dugu, azaroan, asteazkenero. Ordutegia justu gain ezakit, baina gain esango dugu. Eta, gero zin badezute etorri, daukagu email bat eta telefono bat. memoria@arantzadi.eus eta telefonoa da 943 66 barkatu, 943 46 61 laubi. Orduan, egoera honekin, igual etortzea zaila dago, ez? Orduan, beti dago email bat eta telefono bat. Eta gero, jendearekin kontaktua konfidentaltasun guztiarekin egingo dugu. Jendea ez dagoela pres grabatzeko, bakarri bere testigantza idatzita, edo bere aitaren gauza baina ez du nahi grabatu. Gure konsejoa betia da, testigantza jaso behar dugu, pixka berandu goaz, hemen bai edozein lekutan, orduan, posible baldin bada, testigantza hori jasotzen da, grabazio batekin, ez? Orduan, hori da dana, azkeni berriro diot, azken helburua da jakitea ze gertatu zen, beti nazioarteko maila esaten da egia, justizia eta erreparazio, gu ikerlaria bezala egia bilatzen dugu. Erreparazio eta justizia beste mailan dago, ez? Baina, egia jakin gabe, erreparazio edo justizia ezin da egin. Orduan, nik uste kronologikoki txukun egin behar dira gauza, lehenengo egia jakitea, gure lana da egia hori mai gainean jartzea, erradiografia mota bezala, hemen daukazute ze gertatu den, zeina pertsona identifikatu zen, eta handik aurrera, hori erreparazio ekitaldia, bakigu justizia zailagoa da, baina gutxienez erreparazio eta gauzaiek fundamentuz egiteko, ez? Besterik ez. Eskerrik asko. Ni bai gitu gurako neke proiektu hau 3 urtekoa dela, 2019an hasi zala, eta 2021an bukatuko dela, liburu bat eginez,
zuk esan duzuen, egia jarrita zuen ikerketaren lanaren ondorioz. Hau da, 3 urteko Arantzadik egingo duen etengabeko lan bat, eta orain hasten gara bigarren fase honetan, non Zornotzarak herritarrak eduko dire aukera, konbenio kalean jarriko da bulego horretara etorteko. Luciano, bai, egia da, bai, parkatu. Horako proiektu bat sinatu egingo dugu, aratorren astean, etxe guztiak ahiatzeko. Orduan, proiektu horretan agertzen da, bai egunak, bai orduak, bai lekua, dana, ondo agertzen da. Gainera, agertzen dira, bi argazki dutela, alde batetik, agertzen da udala guzti zerreta, eta beste alde batetik agertzen da, mola generalea, egon zela motorrak, tropa zuzentzen, zertzeko herrian sartzeko, eta hori dugu olako argazkia zabaltzeko herri guztien artea. Eta hori da hori, ia behar lortzen dugu, jente aiegatzeko edo, ibiltzeko, dato gehiago, jasotzeko eta gero eta lan hona egiteko. Bai, esan... Atenio zan modua, eta dana da, Javik, ja ikateko duk igual, beste lan egin duzul, eta bai, hasi ginen iaz, Andonik esan duen bezala hasi ginen iaz, eta ja dauzkagu identifikatuak 2000 eta piko pertsona, 2000 eta piko represaliatuak. Orduan, bueno, hain momentua da, karo, hemen kartzela bat zegoen, datu asko daude, baina, karo, hain nahi duguna da, zuen testigantza, zuen hemengo bertako jendea ze gertatu zen. Gure lehentasuna da, hemen represalia asko egon ziren kartzelan adibidez, edo frenteko gerra hemen ibiltzen, eta jende asko egon zen gerra eta represaliatua hemen inguruan, baina orain bertako jendea ze sufritu zuen. Orduan hori da orain helburua, ez? Jakitea hemengoak zenbat pertsona daude identifikoak, daukagu 2000 eta piko pertsona, 2000 eta piko pertsonatik 500 inguru hemengoa dira bertakoak. Orduan orain da momentua sakontzeko pixkat. Printzipio, testigantza jasotzea bideo bezala, baina ideia, bueno, gero gauza asko egiten dugu, baina printzipio ez da dokumental bat egitea da, jasotzea dokumentazioa. Orain jaso behar ditugu, eta edozein grabaketa, edozein dokumentu historikoa beti artxibora doa. Bai Eusko Jaurlaritzara, Arantzadira eta hemengo artxibora. Hori da gordetzeko, jakiteko ze gertatu zen eta gutxienez froga bat bezala testigantza bat jaso. Gero material hori guztiarekin erabiliko dugu liburu baten, normalean liburuak daukate apartado atal bat dala elkarrizketak, laburpenak, baina gero material horrekin etorkizunean nahi badute edo posible baldin bada edo dokumental edo beste gauza, adibidez webgune baten sartu edo editatua, pues posiblea da. Aukera asko daude, baina bueno, printzipioz garrantzitsuena da orain jasotzea. Zenbat jende zabizie taldean lan egiten? Gu Arantzadi eroimen historikoan daukagu 6 pertsona lan egiten. Proiektu honetan daukagu 21 herri ari garela lan egiten. Euskal Herri osoan. Ni batez ere jende animatzeko. Bakoitza bere inguruan jende animatzeko, bai etortzeko edo bai de telefonoz edo zin modun. Baina orain da momentua orain jasotzeko. Eskerrik asko, Javi. Zuei.